sorionak lehen euskalduna eta bigarren sailkatua Iruñerreko itzuli honetan, junior mailako lehen urteko txirrinduaria da, handia da indezuna 3 egunetan. Bueno, dana ematea jo naiz eta atea dana. Balio gehiago dauka honek, jakinda Balromeitik zatoztela, 3 egun gogor izan ziren hemen, beste 3 egun gogor hemen, hankak limitean egongo dira. Bai, egesanak kapizkaia notatzute, eta oan ja berriro beste buelta batea direkto, así que deskansatzeko denbora gutxi. Gaur ze asmokin atera zarazu eta zarete taldean, irabaztera zalkapen nagusia, irabaztera etapa edo simplemente eustera zendekatena? Bueno, ateak esan karrera jutezan eran, baina intentzia zan aldapan fuerte jutea eskapada bat ikeko tani aguantatzen manun, ondo eta ez manun aguantatzen, bestela beste mateke amatea maiota, liderrena, o beste dozein. Eta azkenen grupoa sortu da eta gero atakeka jundie saiatzen grupitok edo sortzen. Eta, bueno, metaino. Gazteen zanagatik bikain kudeatu ezu egoeraz. Bazenekin momentu batzuetan limitera ematen zituztela, baina ondo kudeatu ezu eta beti berriz ere tropel nagusian zinen. Bai, esan oso gorra intzait aldapa guztik. Hasieran ondo, baina gero ja hasi denen atakeka, gorra ikizan da aurrea. Zorionak. Eskerrik asko.